Dokumentuak esango nuke hiru zati nagusi dituela. Zati batean jasotzen du bai sarea, nortzuk osatzen dugun eta zelburu dituen. Hori da sarrera edo. Bigarren zati batean jasotzen du sarea osatzen dugun entitateok hartzen ditugun konpromisoak gure entitateen barruan edo gure entitateetan berdintasuna sustatzeko, bai? Konpromiso orokorrak berdintasunarekiko entitate bakoitzarenak eta badago beste hirugarren zati bat ere konpromisoak direnak, baina konpromisoak oso lotuta sarean parte hartzearekin. Hau da, ze konpromiso mota, adibidez, enpresa bakoitzak izendatu beharko du solaskide bat sarean parte hartzeko, ordezko bat. Parte hartu beharko du edo konpromiso hartuko du parte hartzeko sareak antolatzen dituen topaketetan. Materiale edo praktika interesgarria konpartituko dituta bat, barrez konpromisoak baitere, baino ja pixka bat sarearen dinamikari ekarrita.